Ba, jakin gabe argian ere gu baginan edo bagara harinaren teoriaren jarraitzaile, jefe gutxi edo egia esan batez, orain dela ez asko hain zuzen ere bide horretan ba, zuzendaria historiaren paperontzira ere bota dugu. Eta jende asko ba, lanean lantalde baten, eta gaur hitz egin behar duguna da ba, eduki edo lantalde horrek sortzen duen edukiaren gainean hartu dugun erabaki politiko <clears throat> bai, handi batez. Eta, bueno, ba, eduki horien nolakotasunaz edo nola zabaldu nahi dugun, eta azkenean, bueno, gure mundu ikuskeraren parte ere nik uste oso ondo islatzen dela hor, eta aurreko hitzaldiarekin lotoz ere, bueno, nik uste funtsezkoa izan dela, eta barkatu atrebentzia guk, ba, hortaz ez gara oso iaioak, ba, zuei software askeen inguruan hitz egiteko eta nolakotasuna, baina uste dut merezi duela pixkat, nondik datorren kontu hau gogoraraztea gainen gainetik, ba, orain dela, bueno, ba, laurogeiko hamarkadan, ba, Stallman eta konpainiak, ba, lau mandamentu horiek sortu zitunean, bueno, aske zara erabiltzeko edozein helburutarako softwarea, aske zara zure beharretara moldatzeko, aske zara kopiak birbanatzeko doan ala ez, aske zara moldatutako programen bertsioak banatzeko, komunitateak zure hobekuntzak, goza ditzan, ba, argi dago softwareik kasu hortan softwareari begira ari zela, baina atzean mundu ikuskera jakin bat bazegola. Eta horren garapena, ba, bueno, zoragarria izan da, ba, azkenean sorkuntzaren mundu edo adar guztietara heldu delako, eta tartean, zorionez, kazetaritzara, ere bai. Eta bide horretan, ba, urte batzuk geroago, dakizuenez, ba, 2001, horren bueltan, Creative Commons, ba, diru asmorik gabeko elkartea sortu zen, eta handik oso gutxira, ba, lizentziak, sortu zituzten. Bueno, eta helburua jarrita gainera, pixka bat errepasatzen garai hartako zerak, gustatu izan zait nola helburua zan egilearen, bueno, bere obraren jabe egitea, egilea berriro bere obraren jabe egitea, nahiz eta agian copyrightari lotutako idei bat izan, ez? Copyrighta nirea da eta listo, ez? Hau nik egin duana nirea da eta listo, ez da beste inorena. Ba, guztiz kontrakoa, ze jakin badakigunez, kapitalismoaren legeen arabera, ba, dena saldu eta eros daitekenez, ba, sorkuntza ere, ba, ikusten dugu, ez? Ez dugu adibiderik emango, ehunka direlako, ba, musikari edo zinemagile edo edozein sorkuntza lanen egilea, askotan ez direla beraiek egindakoaren jabe ez dakit ez da batzutan nondik ari den orain beren obra ibiltzen. Ba, bueno, ba hori, horri buelta emateko lizentzia batzuk badira. Bueno, hor ez da oso ondo ikusten, baina, erdiko arbol hortan eta gainen gainetik, azaltzeko, ba, berez hiru galdera bakarrik erantzun behar dira. Lehenengoa da, ea zure lana, zure sorkuntza konpartitu nahi duzun, bai baldin bada, Creative Commons lizentziak agertzen dira, eta gero horren barruan beste bi galderatxo. Bat, ia zure lanaren, moldaketa partekatzea baimendu nahi duzun, bai? Hartu eta, lan hori moldatu ahal izatea, eta bestea, eta oso garrantzitsua, askotan eztabaida sortzen dituena, ia partekatzen duzun horren, bigarren erabilpenean, esan dezagun, ia helburu komertzialetarako edo diru asmorik ba ote duen zehaztea, ia hori baimentzen duzun ala ez. Hiru galderei baietz erantzun den badiezu, kultura askearen, bueno, lizentzia bezala definitzen dira, ba hor sortzen edo sustatzen ari zarena, ba kultura askearen filosofiaren azpian edo pean, ba, barruan egongo dela. Ikusten denez jantzi moldagarria da, copyrightaz bezala, zuk aukeratu dezakezu nahi duzuna, bueno, zure beharretara egokitu, eta oso garrantzitsua da, ondoren hitz egingo ditugun puntutan, ez zaitu inor behartzen, bat ala bestea hartzeko, zuk aukeratzen duzu nolakotasuna, eta bueno, esan bezala, ba, bueno, kontu hau esparru askotara mugitu da, eta baita zorionez, ba, kazetaritzara ere bai, eta hortaz hitz egin nahiko genuke pixkat, ba, horrek ekarri dugun, gure ustez, ba, egoera berri bat, eta aukera zoragarria dauden gure ustez hori sustatu eta erabiliz gero, eta ze arriskuak ere, pues, agertzen ari diren, edo ze kezkak. Hasi aurretik euskarazko komunitateari begira, ba, begiratu ditut, a ber, ze askotan. Gure egoera, gure komunitatea eta euskarazko komunikabideen egoera ere oso berezia da, ez dakit munduan bestelako antzekotasunak dituzten beste komunitate batzuk egongo diren, behintzat hain zehatzak. A ber nola hartu duten, adibidez, gu baina askozaz handiagoak, hizkuntzarekin kezkatuta ez dauden, adibidez, beste hedabide batzuk, copyrightetik, Creative Commonsera salto egin duten batzuk, eta adibidez, pare bat adibide ikusi ditut. Adibidez, el diario punto esek oso argi adierazten du, informazioaren zirkulazioa gero eta handiago izanik, orduan eta hobeago izango da bueltan etorriko zaiguna. Batetik komunitatea handitzeko aukera gisa eta bestetik onura ez zuzenen bitartez. Koherente sentitu nahi dugu gure inguruan, non erabiliko ditugun beste batzuek egindako eta Creative Commons lizentzia duten edukiak. Guk hedabide gisa, zuen edukiak erabiltzen baditugu, nola ukatuko dizkizugu, guk zuenak? El diario punto es, Espainia mailan gaur egun dagoen erreferentziazko hedabide bat, eta hemendik eta urrunago joanda, adibidez, Txileko adibidez, orain, Txilen, albistegi guztietan egonik, hortik ere badago bat, ez dakit ezagutzen duzuen Bio Bio Chile, da aitzindarienetako bat Creative Commons lizentzietan, eta Txileko prensa sarerik handiena. Idei bat egiteko, Twitterren 3 milioi jarraitzaile dazkate. Horiek ere Creative Commons pean dakate, eta zuzendariak 2003 nola hola zioen zergatik aldatu zuten eta ze lortu duten beraiek. Creative Commons lizentzia erabiltzen duzunean askoz zabalagoa den edukien ekosistema batean sartzen zara. Askoz pozten gara hedabide txikiagoek, horietako asko herritarrarenak direnak, erabiltzen dituztenean gure edukiak, haien komunitateak informatzeko. Horrek asko lagundu du gure webgunea eta gure edukiak zabaltzen. 4 urtetan 15 bisita edukitzetik 14 milioi bisita izatera pasa izanaren merituaren parte handi bat, izan du Creative Commons lizentziak. Niretzat copyrighta murrizketen eta buruko minen sinonimo da. Eta Creative Commons aldiz, sinpletasuna eta kolaborazioaren sinonimo. Eta aizu, zuk edo zerrengatik ez baduzu nahi zure lana konpartitua izatea, ez dago problemarik, ez erabili Creative Commons lizentzia bat. Hortik, pixka bat nazioarteko bi adibideetatik, orain puntuka bertsolarien parea beria hemengo egoeraren zantzu batzuk ematen ditugun. Bai, ez gara ez, Bartolo ez Maritxu, zentzu hertsian behintzat, bera Asier López da, eta ni Xabier Letona. Eta maite dugu iturri hori, hor aipatu den iturri hori, eta maite dugu hemen dagoen, elkarlanerako eta espiritu hori software librearen munduan aspalditik, jorratzen dena, baina edukiaren munduan asko kostatzen dena oraindik ere, aurrera egitea, eta, gure helburua, gaurkoan behintzat, edukietan eta ere, eta batez ere euskarazko hedabideen munduan beste urrats txiki bat, ematea da, hori bultzatzea, eta hori da, nahi duguna, eta horretan saiatzen, ari gara azken, hilabeteetan eta urteetan. Eta azkenean, guk oso kontuan hartu behar dugu zein dan gure errealitatea, ez? Euskal komunitatea txikia da, denok nahi ditugu hartzaile gehiago. 1919an, gure aitzindari izan zen, Damaso Hintza hura, Zeruko Argiaren sortzaileak nahiko zituen, fededun, irakurle gehiago bere aldizkariarentzat, Mikel Latxagak 60ko hamarkadan, nahiko zituen irakurle gehiago, eta 90ekoan Joxemin Zumalabek ere bai, eta guk ere nahi ditugu irakurle gehiago. Baina ez gu bakarrik, gure txikitasunean, EITB batek ere nahi ditu ikus-entzule gehiago, eta euskal literaturak ere nahi ditu irakurle gehiago, eta hain, ikerketak dioten bezala hain patxal gabiltzan euskal kulturaren, kontsumoan ere hartzaile gehiago nahi ditugu, baina daukaguna da. Abiatu gaitezen errealitate horretatik. Gure iturritxo hori, mugatua da eta kosta egiten zaigu hor jardutea. Horrexegatik ezin ditugu alboratu, gehiagora iristeko hain tresna egokiak diren halako, hau moduko tresnak, ez? Eduki libreetan jardutea eta eremu hortan, aritzea. Eta hori da pixka bat, nahi duguna, eta horrexegatik, oihu egin nahi diogu gure munduari, euskal hedabideen munduari, murgildu daitezen, Bueno, sakonago, iturri azpian jarri, busti, eta gure edukiak parteka ditzagun. Eta egoera gainera, <clears throat> ez dakit munduan beste hiztun edo kultur komunitaterik izango den gurea bezalako egoera duena hedabideen panoraman, alegia ia hedabide guztiek, euskarazko ia hedabide guztiek, kasualitatez edo kausalitatez ETB izan ezik, lizentzia libre baten azpian edo lizentzia libre baten arabera lan egiten ari dira. Partekatzeak indartzen gaituelako. Eta lizentzia libreak existitu aurretik ere, egia esatera, partekatu edukiak, eta ez bakarrik edukiak, partekatzen genituen. Txikia garelako eta komeni zaigulako, eta seguraski besterik ez zaigulako geratzen. Beti izango garelako txiki besteen aldean. Behintzat ispilua hori baldin bada. Erdal, medioen nagusitasunari aurre egitea gure txikitasunetik, oso nekeza da, edo ia ezinezkoa. Haiek egitura enpresarial erraldoia dazkate, inbertsore pribatuak, publizitate instituzional bidez, erakunde publikoek euskarazkoei, baina ehunka milaka euro gehiago, ematen dizkiete, eta zergatik ez esan, haiek ere badakate beraien Creative Commons sare eskuindarra. Berri agentziaen papera askotan zer da, ez bada hori. Albiste bera irakurri dezakezu, ia copy-paste eginda, hedabide askotan, inkluso askotan, azal bera ere, eta enfoke, eta azkenean enfoke bera ere bai. Galdera da, copyrighta oinarri duen lehiakortasun hori, bide bezala aukeratzen dugun, ala konpetentzia eta lehiakortasuna gainditu eta Creative Commonsek bere baitan, daraman kolaborazio zenari, heltzen diogun ikusita aurrera pausu asko eginda daudela. Eta alde horretatik eta harrokeriari gabe harrotasunetik, esaten dut, argia izango dala gaur egun seguruenik, eduki gehien partekatzen duen, euskal, hedabidea. Inongo konplejurik gabe hartzen ditugu, lizentziak ahalbideratzen badu bederen, beste hedabideetatik, informazioa, albisteak, zergatik, gu, nazio mailako hedabide bat gara, eta beraz, txikiak izanik ezin gara egon, Bergaran, Iruñan, Ipar Euskal Herrian, alde guztietan, ez? Baina guzti horietan badira hedabideak. Eta zer egiten dugu? Jaso eta zabaldu. Pozik gainera, ez da? Esate baterako, eta gainera, emaitza ederrak, dauzka horrek ez guretzat bakarrik, guretik ere badira medioak, jasotzen dituztenak. Esate baterako uztailean egin genuen, Globori buruzko erreportaje sorta bat, eta, El Saltokoek ikusi zuten, eta eskatu ziguten, bueno, eskatu ez, hartu egin zuten, eta listo, eta zabaldu zuten, eta handik, denbora gutxira esan ziguten. Aizuek, izen da internet gehien azken bolada luzean gehien zabaldu den, hemendik, izen da, a ver. Igual gehiegi hurbiltzen naizelako. Zerera. Bueno, polikiago hitz egingo dut, behar bada, hor, Tira, esaten ari nintzen, El Saltokoek, jakinarazi zigutela, aizuek, azken boladan interneten gehien zabaldu den, zera da hau. Eta zer kostatu izan zaie? Ba ezer, begiratu gurean dagoela, hartu, zabaldu, esan argiak egin duela, eta kitto. Eta hori da, etengabe bultzatzen, ari garena, edo beste esparru batean, demagun azken boladan Nafarroan, dexente oihartzun izan duen, zera, ez? Gobernuaren lan kontratazioetan euskararen, balioa arautzen duen foru dekretua bertan, bera utzi duten, epaileek bertan bera utzi duten, albiste hori, ez? Euskal Herria Irratiak, Zabaltzen badu albiste hori, ordubetean edo 2 ordutan, gainerakook egiten badugu lan txukun bat, zabaldu daiteke, baina milaka eta milaka euskaldunengana. Horrek oraindik ez du modu engrasatuan funtzionatzen, ez da egiten. Eta horrek ez du esan nahi gero norberak ezin dezakeenik albiste hori bere erara jorratu, gure artean desberdinak garelako, baina oso modu azkarrean milaka pertsonara iritsi gaitezke lehen aipatzen dudan txikitasun hori hautsiz eta lan askorik gabe. Potentzialitateaz ez dugu askorik esango, gauza jakina delako. Estadistikak atera egin ditzazken, edo ikusi besteen onurak, aipatu ditu Xabierrek adibide batzuk, baina hala da. Askatzen duzunean edukia, horren zabalkundea, biderkatu egiten da, berez. Edukia ona baldin bada, noski, hori ahaztu gabe. Eta gainera, edukia zabaltzeaz gain, eta hori komunitate gisa hartzen den erabakia denean, beste, panorama batzuk irekitzen dira. Ze egia da, edukia zabaltzen laguntzeaz gain, agenda informatiboa geuk markatzeko aukerak ere handitzen dira. Beti aipatu izan den eztabaida bat izan da, hau, nola utzi ahal diegun dantza egiteari, eskuineko erdal hedabideek jarritako doinu horretatik, ihes egiteko. Hau bide horretan harri edo, pauso handi bat izan like. Eta ez ekimen baten bueltan, askotan elkarlana, hedabideen artean elkarlana hitza beti agertzen den kontu bat izan da, baina beti ekimen baten bueltan edo norbaitek ezarritako, zerbaiten bueltan. Hau ez, hau guztiz deszentralizatua da, eta gainera bakoitzaren desberdintasunetik abiatuta egiten da. Hedabide bakoitzak du bere nortasuna, eta kontua ez da, ez dakit, albisten fotokopiak, egitea. Zentzua duena da, hedabide bakoitzaren atzean dagon komunitateari, gainerako hedabideen atzean dauden komunitateen berri ematea. Eta zer eta gure aberastasunaren banaketaz, gure, azkenen informazioa, edukia da gure oinarria, hori banatuz. Eta hori, guk ez dugu beste hizkuntza, handietan dauden berri agentzia zentralizatu eta vertikalen beharrik izango agian, nik uste dut norberaren edukiak zabaltzen denean poztuz, euskaraz bizitzea erakargarriago egiten dela, eta bide horretan ere nik uste ekarpen polita izan daitekeela. Guk esaten dugu Argiak, kazetaritza eraldatzailea egiten duela. Eta bai, bromarik gabe guk mundua eraldatzeko egiten dugu lan. Jakina, Euskal Herritik abiatuta horrek zer esan nahi du? Norengana hurbilduko gara gehien? Komunitate bat osatu nahi badugu, gogoratzen dut duela hamarkada bat, hasi zirenean, guruak eta esaten hedabide bakoitzak komunitate bat zuela, eta abar, eta izugarri indartu zela kontzeptu hori. Seguruenik lehen ere hala zen, baina teorizatu zen horren inguruan, eta komunikabide bakoitzak joen gara gure komunitatea eratzen, eta horri ematen diogu garrantzia, eta saiatzen gara hor elkar, elikatzen, ez? Eta egia da, bakoitzak badu bere komunitatea, baina aldi berean euskal hedabideok osatzen dugu gure komunitatea ere. Saiatzen gara asko indartzen bakoitzak berea, eta ez hainbeste euskal hedabideen komunitatea. Urratsak ematen ari gara hor ere, eta horren erakusle izan daiteke esate baterako, ekimen, herri ekimeneko euskal hedabideen, elkartea, baina oraindik edukien partekatzearen, alorrean, ikusten dugu, gaudela, ahul samar, ero asko, indartu dezakegula, esparru hori. Gure hurbilekoenak euskal hedabideak dira, eta horiekin saiatuko gara, Eta horiekin saiatu nahi dugu komunitate hori indartzen. Hemen entzun dugu hainbatetan komunen politikak, bueno, ba, Silvia Federici eta beste hainbesteri kaso eginez, bada erakartzen gaituen kontzeptu bat, komunen politika, eta gainerako euskal hedabideekin garatu nahi dugu komunen politika hori. Bueno, eta azkar, 5 minutu geratzen zaizkigula, agintzen digute. Eta hori guztia diruaren logikaren, bueno, unibertso baten barruan. Alegia, bueno, badakigu, ez gara inozoak eta diru santua, errentagarritasuna eta halako hitz potoloak, ze pisua eta ze garrantzia duten euskal hedabideetan, zenbat urte, bizirauteko buruhauste horrekin, eta gainera orain paperaren krisia eta horrekin publizitatearena, eta gainera orain Creative Commons dator, ezta? Batzuentzat ematen du, bueno, eredua apurtzearekin batera, eredua bera ere, zailagoa dela, edo copyright zaleek deitzen dioten bezala, orain gainera lana gratis egin behar. Bueno, gure ustez, kazetaritza ez dago krisian, krisian dagoena da kazetaritza egiteko molde edo zenbait forma, eta horren froga dira, justo atzeraldi garai hauetan, hedabide kooperatiboek, ze, edo horietako asko behintzat zein indar berritu eta atera diren, eta ze proposamen berriak egiten ari diren, o garen gure txikian. Eta gainera, euskararen ikuspegitik ere bai, euskarazko kazetaritza egitea, diruaren edo errentagarritasun santuaren logikaren menpe egitea, nekez egiten da, eta gainera badakigu bide hori oso esploratuta dago, badakigu nola eramaten gaituen. Azkenean egunkaria edo egiten duzuna, harekin batera, vajilla bat oparitu behar izatea. Ez? Ematen du balio erantsia eman behar diozula, logika horretatik. Nik uste dut menperekotasun horretatik ateratzeko baliabideak behar ditugula, eta gainera, bueno, aurreko hitzaldietan adibide pilo bat eman dituzue, baina askoz pobreagoa ginateke komunitate gisa, software askerik gabe, Wikipedia, librezale, azpitituluak euskaraz, Common Voice, edo CC lizentzia dituzten hedabiderik gabe. Hori uste dut, bueno, hala dela. Bueno, eta nola partekatu? Pues, samurra dirudi, ez? Jaso, zabaldu, lizentzia berean, aitortu eta kito. Pues ez, ez da hain erraza. Ez da hain erraza. Eta gu hasi garenean, hori praktika hau, egiten nahiko modu, ez dut esango masibo, baina bai, konparatuta beste hedabideek, egiten dutenarekin, gurean masiboa da. Ba ez, ba hori da, ba sortzen dira arazoak, zergatik egiten duzu, nola egiten duzu, ze, denok lizentzia, beraren pean, jardunez, ez? Bueno, egin ditugu bilera batzuk, gure artean, kontu horiek bideratzeko, eta abar, ez dugu adostasunik, lortu, ez gaude burrukan ez da ere, kontu horrekin, ez? Baina ikusten dugu bide bat egiten ari garela, baina, poliki doala. Eta aldi berean, ikusten dugu arazo horietan badirela arrisku batzuk. Eta arrisku horietako batzuk zeintzuk izan daitezke? Lizentziak desitxuratzearena. Hau da, ni badaukat lizentzia bat, baina ez dakit zertarako balio duen lizentzia horrek, eta ez dakit nola erabaki o nola erabili, eta gainera besteak erabiltzen badu, lizentzia horrek esaten duen bezala, haserretzen naiz. Hor badago lizentzia horren desitxuratze, nabarmen bat, eta guk pixka bat, esaten genien, bilera horietan eta hainbati, eztabaida horietan, eta aizu, jode, hemen, baldin bagoaz, hondartza nudista baten, adibidea jarriz ni, gustora eguzkia hartzen piluxi baldin banago hor, eta zu baldin bazatoz bainu jantziarekin niregana, aizu, ez eidazu esan, ui, jarri ezazu zerbait mesedez, inkomodatzen nauzu, eta, bueno, pues hemen ere ikusten dugu antzeko zerbait, horren arriskua ere, egon daitekela. Eta amaitu behar dugunez, ez dugu denborik emango dena esateko, baina bai nik uste, komeni dela esatea, guk urtebete eta erdi eskaini genion aldaketa prozesu honi, osea, erabaki hau hartzeari. Ez delako lizentzia aldaketa hutsa, egun batetik bestera esnatu eta hala, aldatzen dugu logoa eta ya está. Atzean nik uste kontzeptu aldaketa handia dagoelako eta jabetza, orain arte ulertu dugun bezala, hori horrenak egin du. Bide hau hartzen baldin baduzu, alegia, sortzen dudana ez da nirea, ez behintzat orain arte ulertu dudan bezala. Egiletza bai, baina jabetza ez. Ja ez duelako inporta non eskegitzen den edo nondik zabaltzen den, baizik eta hori da hain zuzen ere zabaldu nahi, sustatu nahi duzuna, ahalik eta gehien zabaltzea, eta horrek ez du zerikusirik norberak kudeatzen dituen iturriekin. Zabalpenean dago komunitatearen gain uztea, edukia. Eta bueno, agian galderetan zeozer atatzea. Eskerrik asko. Badago galderarik? Igual, hurrengo hizlaria bideokonferentzia bidez konektatu behar dugunez, igual bitartean Asier ordenagailuan konexioa egiten da aurreratzen joateko. Badago galderarik? Bai, Xabier. Bueno, besterik ez badago, ez akaparatzearren, baina bueno, neri zabaldu diaten galdera berdina zabaldu nahiko nizueke edo antzekoa, da erakunde publikoen, edo politikarien erresponsabilitatea guzti honetan, azpimarratu duzue Euskal Telebista, mingarria egiten zait nere diruarekin eta guztion diruarekin, zabalkuntzan eta elkar ematean eta, murriztua dagoen edukiak egitea, baina ez da kasu bakarra. Euskal kulturak jasotzen du diru laguntza handia orokorrean, eta horrek ez dauka kontrajarriri, osea, ez dauka konpentsaziorik, edukiaren irekieran edo horrelako lizentziak erabiltzean. Filosofian adibidez, badago izugarrizko kolekzioa, filosofiako liburuena, eta agian, irakurle potentzialak 6 bat izango gara, baina irakurrita ere ezin dugu aldatu, PDF bat delako, eta gainera, jabetzagatik, ezingo dugu, bertsio berri bat egin, edo gaurkoratu, edo hobetu. Eta drama bat dela uste dut, eta ez dakit zuen iritzia edo esperientzia zein den horretan. Gure esperientzia da pixka bat bidea egiten, ari garela, eta bide egite horretan, ez dala gutxi, euskal hedabide gehienak esate baterako dagoeneko lizentzia librea izatea. Burua ez dago hor, oraindik, baina gutxienez atea ireki da, ez? Burua dago guk albiste bat goizean goazenean eta, hartzen dugunean, lizentzia librea duen medio horretako kazetariak esaten duela. Ui, zertan ari dira hauek? Lapurtzen ari dira. Ui, nola lapurtzen? Baina gauza horiek entzun egiten ditugu guk, Eta, bueno, ez da drama bat, osea, badakigu horrela dago, horrela dago panorama, eta horregatik, hemen oso ongi abonatua dago, edukiaren, partekatzea, eta abar, baina gure munduan, oraindik ez. Eta, bueno, pues lan hori egiten, ari gara pixkanaka, pixkanaka, eta, bueno, ez dakit, nik behintzat horri dagokionez, horixe, hasiek ez dakit zerbait. Bueno, ere esan behar da, diru laguntzen menpe bizi garen heinean, ze hori ere hala da eta errealitate bat da. Horren bitartez ere menpekotasun batzuk sortu ditugula, eta menpekotasun horietako batzuk ere izan dira, nik uste buruan geratu zaizkigunak, eta adibidez, orain arte, orain dela gutxira arte, diru laguntza banatzen ziren estadistiken arabera. Alegia, zenbat bisita, zure webgunean, zenbatekoa dan, horren arabera ere, gero, edo gehiago ala gutxiago. Noski, orduan ari zara momentu oro elikatzen norberaren jabetzaren eremua. Eta, claro, honek apurtzen duenen horrekin, Ba hoxe, ez da paradigma aldaketa ere bada, eta ikusten da, oraindik, hortik errenka doazela, eta adibidez, ez dutela inoiz kontutan hartu, behintzat halako deialdietan, sare sozialetan egiten den lana, edo kuantifikagarria ez den beste bide batzutatik egiten den lana. Zabalkundia bakarrik, webgunera begiratuta, edo paperaren, bueno, estadistika sui generis batzuen arabera ematen zuten. Besterik? Prest dago, bigarren, bale, pues, mila esker, Xabier eta Asier.